Bigarren kafea. Iñigo Etxarri, Arrate Hernández eta Iñigo Asensio. Ze, ez alde basi biaro, ze. Gaur ni nao nagiak jota, Ba, nik atzo ez dela jarraitzen dut, ez dakit alergia den edo, ze? Ai, zuk beti daukezu alergia. Baina zeatak emerkea! Etxarri, venga, hasizu. Etxarri! Bai, ni azteko, bai, a ber, Alemanian 650 pertsona kutsatu dira Atzoko gido. A ber, baina ze modu dia hauek, tio. Bueno, ni hasiko naiz, askea zerrenkea, hau A ver, da. fijo dagoela bat emat atzo etzan enteatu. Sí, claro. A ver, ya está, zentratu naiz. Vale. A ver, Santiago Abascal, bai, Vox alderdiko burua edo. Ostegun honetan ohartarazi duenez, batasun nazionala suntsitu nahi duten alderdiak legez kanpo uzteko asmoarekin jarraitzen duela esan. Bueno, bagoaz, arrankatzen. Santiago Abascalek eskuin muturraren topikoetara jo du bere hautagaien aurkezpenean. Hiltzaileei egindako omenaldiei, euskararen inposaketari, EAJaren ustelkeriari, diru sarrerak bermatzeko errentaren dei efektuari eta delinkuentziaren igoerari amaiera emango diela esan du, eta menak izenez ezagunak diren bakarrik dauden adingabe atzerritarrei egotzi die delinkuentziaren igoeraren ardura. Bueno, zeirutzen gai zalatuko badegu, ze honek tripako mina ematen dit. Tipo honek. Maiana Itoiz, artista baionarra, Estatu Batuetako arte grafikoen sari garrantzitsuenetarako izendatu dute, Eisner sarietarako hain zuzen. Ilustratzaileak aurrentzako liburuak lantzen ditu, eta Otxoak altzontzioetan lanarekin lortu du saria. Ikusten? Eskerrak gauza atseginak ere badauden mundu honetan. Eta iparraldetik hegoaldera. Bueno, zuek enteatuko zinate, nik gaur enteatu naiz. Tipo batek Espainiar gobernuko kideen aurpegiak zituen figurak tirokatu ditu tiro galeria baten. Bueno, pertsona hori identifikatu egin dute eta ez asmatu zertara dedikatzen zen. Arakina. Historia irakaslea? Medikua. A ber, pentsatu ondo erantzunak. Nola izango da irakasle arakin edo medikua? Militarroia. Jo, evidentegia. Malagako militarra zan, identifikatu dute, baina bueno, ez dut uste zerringo diotenik. Bueno, agian hau norarekin lantzeko gai bat izan daiteke. Bai, nahiko zakur da bilortikan. Ez Etxarri, jode. Datorren berriari buruzari naiz. Deseskalatzea hasi zenetik txakurren uztea 125 hasi da. Txakur elkartek salatu dute maiatza amaierarako 2000 txakur abandonatu zituztela. Badakigu abandonatzen direla txakur gehien. Garai hortan egin ohi dena baino txakur gehiago abandonatu dituzte, deseskalatzea hasi zenetik. Ez dakit goatuko zeaten, esan dugu albiste alaiak edo ezain tristiak behar genitula. Arrate, oinatin esatu dute ez, xauken. Xauken ez, egongo da zeo zer hortik, ez? Ara, bitu. Kepa Junkera jasoko du 2020ko adarra saria. Epaimaiak alaxe goraipatu du bere lana. Hitzez hitz, hala esan du. Bere disko produkzio eskerga eta ezin baliotsuagoaren bidez, euskal musikari ekarpen handia egin dio. Euskal Herrian sortu batez ere Bizkaia eta Gipuzkoako fruituak. Naiz urte batzutan ego pixka bat atzeratu. Bueno, efemeriden tarterako melodiaik orainik ez daukagu, ez? Ez, baina guatzen saiatzea, 3 ahotsetan indezakegu. Ai, ama, ez dakizateko den hemendik, A ber, hartu tonua biolinikin, Gaurko egunez Bai, tonoa harrapatu dugu. Tonua, bueno, hau hobetzen jungo beha. Pixkanaka. Gaurko egunez tartean, gaur pasa diren gauzak balio dute? Hombre, Txarri, ez, zeo aurreko zatian kontatu beharko zenuke, ez? Vale, pues ordo baina egunez. ez dezu esan ba. A ber, bueno, gaurko egunez, hau da, gaur hildela Carlos Ruiz Zafón idazlea, Los Angelesen, 55 urte zituela, koloneko minbizia jota. Haizearen itzala eleberriaren
autorea da Zafón. Babitu, ideia bat daukat, efemeriden errepasoa atzeruntz egin dezakegu, berrienetik zaharrenera. Ai, ama, ez dakit baina, bueno, venga, gaurko egunez, 2011an, indignatuek manifestazio masibo bat antolatu zuten batez ere euroaren itunaren aurka. Eta duela 33 urte gaurko egunez, etak bere atentatu odoltsuena burutu zuen Bartzelonako hiperkor supermerkatu batean. Bere eraginak gizartean hautsak arrotu zituen, baita Euskal Herriko ezker mugimenduan ere. Efemeriden errepasoa atzerak egitea, nik kostatzen nahi zait, gaurko egunez, 1978an, denok ezagutzen dugun, Garfield katuaren lehen tira komikoa argitaratu zen. Horren zarra da? Bai, zu ere goruntzoa, ze ustezu ba. Eta efemeridekin amaitzeko 2013an James Gandolfini hiltzen, gaurko egunez, De Soprano seriko protagonizetako bat. Nik abestu nahet. Zer? Zorionak zuri? Venga, Zorionak zuri, zorionak... Nori? Gaur noren urte betetzea da? Al pueblo de México, a los pueblos y gobiernos del mundo. Hermanos. Gaur Boris Johnson eta abaniko politikoan beste puntan, Boris Johnsonena eta abaniko politikoaren beste puntan dagoen Marcos subkomandantearena, por cierto, Etxarri, hiperkorren atentatu aipatu dezulen. Marcos eta etaren artean izan zen gutun elkarbanatze historiko bat, eta mugimendu zapatistak helburu zibilak izatea eta bar leporatu zion etari. Eta entzuten ari gara manutxau, honek ere izan zuen bere garaian erreferentziarik etarentzat. Chau. Nuestra lucha es por un trabajo justo y digno, y el mal gobierno compra y vende cuerpos y vergüenzas. Musikaz hasi zehala, gogoratuko dugu gaur, zetak izango degula, naiz kontzertuen 3. ostiralean, Azpeitiko San Agustinetik zuzenean. Zuek sarrerak erositu zue? Bai, noski, eta erosi zituenari gogoraziko diogu. Sartu naiz.eus/naiz kontzertuak elbidean, eta bertan gaurko sarrera, bono solidarioa, eta 10 euroko dirulaguntza ere eros dezake. Eta gogoratu gaur bigarren kafea amaitzen denean, Azpeitian izango garela, kontzertuaren aurreko saio bereziari aurkezteko. Bertan, 30 minutu zariko gara, zetaki buruz hitz egiten, eta ez aurreratu gehiago, ezagutzen gehala. Horren horretik, 45. saioa dugula. Bai, arrazoi. Gaur, Agurtzane Belauntzaran izango dugu ibili munduan tartean Malawi, Tanganika eta Victoria Lakuen inguruan hitz egiteko. Intsumisio mugimendua gogoratuko dugu entzuleen ahotsekin, Kontxita Beitia eta Lander Garrorekin. Bai, ze gainera Lander Garro horrekoan saioan izan genuen, baina gaur ez dator zetaki buruz hitz egitera. Gaur bere film berriari buruz hitz egitera dator. 2 urte, 4 hilabete, eta egun bat izenekoa. Zeinak intsumisio mugimendua lantzen duen. Izen zaila, intsumisioa. Eta etxeko txikiak ezin ditugu baztu, kafeinari gabeko tartean, Mauro eta Oiana izango ditugu, hieroglifikoekin gaurkoan. Eta zozketa. Hiri kafe makina bat zozkatuko dugu aste honetan ere, astean zehar parte hartu duzuen guztion artean. Katiluak prest! Ekainak 19 ditu gaur, eta ostirala da. Aurkeztuko gaituzte edo ez? Aurkeztu behar gaitu, norka aurkeztuko zaitut nik, Asensio. Ez, zuzet aurkeztuko gaituztela. A ver. Zuekin, Inigo Etxarri. Ara, arratsalde ondo noiz, egongo gea. Inigo Asensio. Kaixo, ongietorri, bigarren kafera, zer moduz?
Arrate Hernández. Ostiraloi, kaixo. Asensio, ez zinen zu izango alergiko zaudena? Ni alergiko, pixkan asal nago? Ez, lo. Lo, eske... Alergiak, lokartzen gaitu, alergikoak. Bai, alergiak edo antihistaminikoak. Hori da, antihistaminikoak. Eta alergiak, nik. Bai. Erabili dezakezu aitzaki moduan. Eske, zalperra zauden, eske alergia daukat. Nik behin bolau bat, jasaldi baten, antihistaminikoak hartzen neola eta zerbeza batzuk hartu, eta bapatean, antihistaminikoekin ez da gidatu behar, ez da alkoholi konsumitu behar, kontuz, alkohola konsumitu ezakezu, baina gero... Hori, baldin eta espalima dezu, ardurazko ez ere egin behar. Adibidez, mai baten aurrean jarri eta edo mai baten inguruan eseri eta irratsaio bat egin. Hor ja, gauza komplikatu. Irratsaio serio bat egin. Hori da. Ez oso serio da, eta orduan egin daiteke, akaso. Behin bardu antihistaminiko festa bat hemen. Ez daukagu sekziorik, hola, medikurik konbidatzeko, baina experimentatu dezakegu, nahi ez dute. Antihistaminiko gaina, antihistaminikoena ez da kapritxoz, irurak alergiko xamarrak gara. Bai, eta gero beste batzui, alkola gehiago usten zaie beste batzui, baina hemen denetari dago. Zeratik esatezu etxarrira nahi behiratzea zu, tio. Ez diot inorri begiratu dut, horko klines paketera. Ni pixkat aluditu da sentitu zen? Bai, nahi nun pixkat txukunago esan, aluditu da sentitu... Nik bakarrik, zuk esan ez du, hemen batzuk alergikoa dira, tenik esan ez, eta beste batzui alkola guztan zaie. Gero bakoitzak atera ditzala zeak. Xixi, ja. Eta hori. Ezer esan aurretik, TikToka ireki dugu. Hori da. Eta jarraitzaile batzuk dagoeneko jabetu dira, eta uste dut gustatu zaiela gure bideoa. Oso divertigarria. Oso divertigarria da. Baina nik hau ez dut ulertzen. Beraz, jarrai gaitzazue, youtuberrek eta egiten duten bezala, ikusten ari ez direnek ere, jakin dezatela, bigarren kafea deitzen dela, gure kontua. Hala ere, Instagramen, Twitterren, eta listo. MySpace, Fotolog... Konpartitu dugu, grabatu dugun bideoa. Baina hori, jatorria TikToken duela. Eta gu, naiz eta beste generazio batekoak izan, gero argituko dizuegu zertaz ari garen... Botako zaituztegu TikToketik! Sartu gara. Barruan gaude. Hori da movida pixkat, ez? Sare sozialetan jende gaztea sartzen dala, jende gaztea hasten dala, gero jende zein gaztea sartzen da. Beste gazte batzu sartzen gara. Eta jende gaztea gorrek esaten du, hemen, ambiente, farias ambientea da hemen. Ambiente pureta da hemen. Bueno, maite dutekin hasiko gea o nola ingo du? Hasiko gea? Zer ordenetan guaz, nola... Ni azkena. Azken aldian beti ni hasten naiz, baina uste dute gaiei dagokienez... Ni hasiko naiz orduan. Bai. Gero ni eta gero etxarri. Venga, ni hasiko naiz, ze gaur, dauzkat bi maite dut. Berez, etxarri izaten da bat baino gehiago ekartzen dituena. Bai, gaur ere kapatu jazu, gaur bakarra kontatu. Berez araboa bakarra da, bakarra ekartza da. Ja, klaro, hemen... Egia da gauza desangoet, maite duta da eta ez maite ditutak. Orduan, bueno. Bai, baina batzutan da maite dut eta maite dutez eta olako gauzak. Baina maite duta eta maite duteza bat izaten jarraitzen. Bai, ezin ez egin. Bana da. Bana da. Vale, banik orduan loket maite dut bat eta maite dut ez bat. Utziko orduan bai, utziko dizugu. Vale, primeran, hori da, abokatuek egiten duten bezala, ez? Hor, tarte legala edo orkitu, xirrikitu legal hori orkitu eta. Bueno, maite duta, gainera ez dugu aipatu, justu gure efemerideetan, holako, pixu berezi eman egin geniolako, gaur 1 urte bete dira Salvador jaiozela, eta maite duta Salvadorri berari bakarrik ez, nik esan barren maite duela aldudeko baiara guzti hori. Horre, baigorritik urepeleraino doan, banka aldude herrioetatik doan baiara, ez? Horre, erreka zoragarri bat jisten da, baso zoragarriak, mendiak, neguan elurpila pilatzen da bertan, eta
eta bertan badagolako miresmen berezia Salvadorren figurari edo Salvadorren ekinari, ez? Eta Salvador bertxotan ikusi duen orok, ikusiko zuen Salvador, ez dakit, bere burua segurua zen tipo bat, hola, ez dut oldarkorra esango, baina bai, hor bere tokian sendo, baina ondoren beste Salvador bat bazen, eta zen publikoki ura goraipatzea eta ura txalotzea, hainbeste gozatzen ez zuen gizona. Askok dakite Salvadorren inguruan, asko jakingo duzuen nola hiltzen Salvador, baina askok ziurrenik ez, eta Salvador hiltzen bere omenaldi egunean. Salvador urepelen jende pila hurbildu zen bertara, ura omentzera. Oraindik omenaldiak bizirik dagoen jendeari egiten zitzaizkion. Bai, 1976 urtean izan zen ura, eta omenaldiaren inguruan Salvador ez zegoen bat ere konbentzituta. Berari ez zaion gehiegi gustatzen. Eta duel urte batzukan, aldudeko baiaran nebilela, topatu nuen, edo pilatu nituen hainbat testigantza, eta horietako bat erakutsiko dizuet, Salvador hil baino egun batzuk lehenago, arengana bisitan joan zen, ura baino askoz gaztegoa zen gizon batena. Ni gaztean nintzen edo, nik 24 urten nituen, ura zendu zelari. Eta ni 800 lehen hau, Salvador kusi nuen bere etxean. Hitzetan hasi nintzen, besta haren gainean. Nik aldeinakon, besta ederra izain da, horran 800, zure omenez. Eta hartan errepostu eman zautan, nahi haunuke pastia balitz. Hori hoitzen ez, arrasuntzan, nahi haunuke pastia balitz. Eta burua apaldu zuen, eta ez ginuen gehiago izketa egin besta haren gainean. Gizon apala zen beraz, eta ari ez zaion bat ere gustatzen, omenaldi ura. Eta apaltasunetik arrakasta bizi duen jendea, azken finean da, nire maite duta laburbiltzen duena. Eta bada jendea. Eskerrak eman dezun giro hori. Eta lotuta egon daitekena nire maite dutarekin. Bideonek utzen hau pixkatu. Eutxi ba. Ja, ze gero bihotzekoak eman zion, ala bai, ala? Bai. Eta urduritasuna egon daiteke lotuta ez gara hemen hasiko egite. Ez, bai. Etzen berarentzat erosoa zen une bat, eta, kasualidadea ez, baina kontua da, Salvador bere omenaldi egunean hiltzela, baina, nik nahi nuena zan hori, apaltasun hortan ez, burua makurtu zuen, ez zuen horrelako oihartzunik behar, bere bilbidea goraipatzeko, eta, gustoko dut, horrela ere, arrakasta bizi dezaken jende hori, beraz, nire maite dut aldudeko baiarari, eta Salvador bezala, apaltasunez, arrakasta bizi duen jende hori. Nik nire maite duta, eskaini nahi nion Malala Yousafzai. Beti izen errexenak. Yousafzai, bai, barkatu. Pakistandarra bera, aktivista, gaztea, emakume bat, oraintxe bertan gaur egun 22 urte dituena, eta, ezaguna da, inoiz, bakearen Nobel saria jaso duen pertsona gazteena izateagatik, eta berak emakumeek hezkuntzarako duten eskubidea aldarrikatu duelako mundu guztian zehar. Eta zehazki zergatik ateratzen dut gaur gaia, graduatu delako edo bere ikasketak bukatu berri dituelako Oxforden, ikasi du filosofia, politika eta ekonomia, naiz eta berak txikitan antza denez medikua izan nahi zuen, baina hori aktivista eta aktivismoaren munduan bizitu denez eta bar, ikasketa hauek burutu berri ditu, Oxfordeko unibertsitatean esan bezala, eta berari eskaini nahi diot, azkenean jasan duen guztia jasan ondoren, berak jasan zuen Pakistango talibanen partetik eraso bat, garai hartan debekatu zutelako emakumeak hezkuntzarako eskubidea izatea edo eskolara joatea zuzenean, ez, emakume gaztetxoek edo neskatxa gaztetxoek, eta berak bazuen familian eta hezkuntzarekin lotura zuen familia bat, eta orduan horri esker jarraitu zuen borrokan eta Nazio Batuen erakundean hitz egin zuen, eta hemen hitz egiten dugu entzuten ari garen hau da, eman zuen bigarren, edo beste
bai, beste hitzaldi bat, erasoa jasan ondoren, ze 3 tiro eman zizkioten, eta bizirik atera zen. Eta, berarentzat, Malalarentzat, Malala Yousafzaientzat, maite duta. Hortxe ba, Malalaren... Serio, jarraiga gaurrean. Hitzak, bai. Bai, ez dakit bazkaldu dezuten. Bizitza ez da beti inauteri bat, Beharko luke. Gaina, eske tolos hartzen hasi nahi zarrate. Ai! Ez mesedez, pasaitarra gehala. Ez, zu izango za pasaitarra, ni San Juan darra naiz. Bueno, zen dezute Salvadorren eriotzari buruz, bueno, nik historio alaiago bat aukeratu dut. Bai, ondo izteko. Maite duterako. Bueno, atzo Lidek, nire bikoteak kontatu zian, mien naiz Beyoncé zalea, ez dut asko jarraitu inoiz, bai flipatu dut nola estenatuke gainean dantzatzen den momentuan abesten dun eta hori dena... Eta nola egiten dun hori, nire betiko duda da. Iruditzen zait maratoi bat... Bai ez, egin dezakela ere. Abesten. Osa, korrika eta abestu 40 kilometro. Bai, hori ere, ala ere esan ikusita holtzan egiten duena, badakizu gai dela maratoi bat egiteko. Ez ditu ordu beteko kontzertuak emango, pentsatzen, 2 ordu gutxinez zaituko da hor. Etengabe 2 orduko kontzertu bat ikusten ari bazara, eta pixka dantzatzen, fizikoki exigentea da. Bai. Bueno, asko dantzatzen bat. Eta bere inguruan ditu dantzariak, baina honek dantzatzeaz gain abestu ere egiten du. Abestu, entonatu, interpretatu, eta, bueno, hori guztia. Eta dena ondo gainera. Bai, bueno, semaz. Nik ez dut, asko jarraitu, baina Lidek kontatu zian historia bat, eta esan hon, hau irratirako. Venga. Bueno, santzian berak. Hau palide. Berak ere santzian kontatu hau. Eta esan hon, bueno, zu kontatu neri, eta gero ikusiko kontatzen deten edo ez. Gauza da, egun baten, bazen behin, Beyoncé aizan YouTubeen, YouTubeen saltzaten aizan, eta ikusizun Mozambiken Mozambiken bazodela 3 pertsona dantza bat egiten aizianak. Oain, streaming bitartez ikusten nahi dianak, hor dauden 3 hauek dira. Gauza da, dantza mota bat egiten dute, eta Beyoncék ikusi zitunean, bere inguruko koreografoak deitu zitun, eta esan zien, a ber, ikasi zazue dantza hau, eta gero erakutsi neri. Orduan, nire buruan imaginatzen dut, bera faraona izango balitz bezala, eta bera aurretik pasatzen diela koreografo hauek, eta berak esaten duna, kokodrilotara, lepoa moztu, lehoietara, zutara. Total, koreografo guztiak, koreografo guztiak, ez da batek etzun konbentzitu Beyoncé, eta bidalizun bere langile bat, behatzen jongo segurazki, Mozambikera 3 tipo hauen bila. Behaien dantza jakin nahizulako nola dantzatzen zen, eta... Jarri ipuin kontalaria hotxa. Ondo izala, sei. Ezakin nola den, bueno... Asi ze, bazen behin, Juanzen Mozambikera, bere emirra, eta ekarri zitun, Los Angelesera pentsatzen dut, edo ezakin duen bizidan hau, Tolosan ez, ekarri zitun bere gana, eta jarri zitun dantzan, behaien Mozambikeko dantza hau, berari erakusteko, berak ikasi zezan. Total, azkenean, bukatu dutela, dokumental motz bat, YouTubeen, ustez 9 minutu, igual gutxio ditun dokumental bideo reportaje bat dao, non azaltzen da nola ikasten duen, eta bere bideoklipean ere agertzen dira. 3 persona hauek, ez dakit nola ditzen diren. Eta hoi da, historia. Eta erabili barkatu. Berarekin batera egin zuten bira, edo egin dute kontzertoren bat galdetzen dut. Horren beste, asmatuko dut? Ba ez, nik uste dut, ez. Zeregin garrantzitsuagoa zituztela behaien herrian, eta esan ziotela, Beyoncé, honeaino, agur. Bueltatu behar dut, nire herrira, nire gauzetara. Ba, oso erantzun egokia iruditzen zait, eta espero dut ala izango zela. Eta lehoia eta dena gertzen da hor. Claro, hunditasuna dena. Eta momentu baten guai daoz, behaiek ez dakiten orden Beyoncé. Osa, behaiek ataituzte behaien herritik. Zein da tipa hau. Bai, zein da tipa hau, eta gaina uste, Lide kontatu zian, behaiek hasiera baten ez duten ez ezagutzen, pentsatzen dute dela
Beyoncé horren gara, eramango duten azafata edo zakendula esan, olako zerbitzari bat. Produkzioko Eta, Beyoncé, ni puta idea. Ez dakitela norden. Eta, bueno, hoxe, nik egia esan, dantzaz, eske, hau, haibez, hemen Euskal Herrikoek ezin ditugu mugimendu horiek. Bueno, ez dut uste inditzak egunik. Zuk Asensio, zuketanik, ez. Guk ez. Eta, bueno, eta hoxe. Nik bai. Bai, goizetan. Eta hori da nire maite duta, historia hau. Oso polita. Oso polita. Nik nire maite dut ez erakutsiko izuet. Eta nire maite dut eza edo maite ez dudana da, eta hemen asko egiten dugu, nik egiten dut, baino, zeratik kilkerrei beti ematen diegun komentario baten osteko isiltasunaren pixat barre egiteko edo ironizatzeko zentzua. Zeneretzako, badao zerbait oso polita, eta hau, segun hainbat lurraldetan gertatuko da, nik hau Indian bizi izan dudet, eta Etiopian ere oso agerikoa zen, pixkat herriskatik aldendu, eta gauez, arroz zelaia harrapatzen bali madezuela gainera bere bisitasun puntu batean, oso ederrak dira euri garaietan edo berde egoten diren arroz zelaioiek, ilargia bizi xamar balin badago, hor sortzen dira oso figura politiak eta oso sonido politiak, eta niri kilkerrek gau ez nola abesten duten, oso gauza politia iruditzen zait, badaude kilker zarata oso ezberdinak. Batzuk relajantegoa dira, espeziaren arabera diferente abesten dute, baina teknikoki ezin da esan abesten duten, ze kilkerrek ez daukatea hots kordarik. Hankekin iten dute? Ez da oso ondo gorputzak nola emititzen duen zaratori. Eta zarata horrek, soinu horrek egiten duena da sexurako deia egin. Hori da, sexurako... Necesitatua de orduan. Bueno, ez da behar kontu bat, reproduzitzeko kantu bat, eta horrek bikote baten atentzioa hartzen du, eta bikotek identifikatzen dute bere espeziaren soinu hori, eta elkar ez da nola egingo duten, baina gero... Zer da, maite dut makillatu bat? Hombre, klaro, esan dizuet bi maite dut, osea, itxoine, ze azkarra zaren, esan dut, bi maite dut ditut, eta gero esan dizuet, bueno, venga, bat salduko dut, maite dut ez balitz bezala. Claro. Zizan dizu, maite dut bazala. Bale. Bau, nire maite dut, kilkerren hotxa, gauez, arrozaletan. Oso gauza politia iruditzen zait. Eta orain, Salif Teika musikariaren tekere kantuarekin, bagoaz Afrika aldera, gaur ibili munduan tartean, agurtzane belauntzaran. Fonni, tegero fonye, musulu tegero folanku, beka tegero fo, biye manali jike baba, ubasewa, tegero tegero befo. Muy bien, makani yombere monale. Muy mala lema, muy buena mafurión mere. Nemena yoli la, ite dala kama diniki, dala kasaka. Awanka nundala kajieka. Ala diana moda la kaneneka. Agurtzane belauntzaran, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, lehenengo aldia ari garena zurekin hemen Tolosatik zuzenean. Bai, zuedi begira gaur. Bai, ez, ze ondo, azkenean. Badirudi, 3 aste dara matzago, jarainik lehen aldiak dauzkago, bitu ze ondo. Ze ondo. Bueno, zurekin orain arte ezagutu ditugu Zimbabue eta Mozambike. Kasu honetan, eremu zabalago bat ekarri diguzu. Herrialdeetan oinarritu beharrean, lakuetan jarriko dugu fokua gaur. Malawi, Tanganika eta Victoria lakuetan. Eta zuk nahi diguzulako batetik, Europarrok Afrikarekiko dugun beste sinismen bat
ez? Beste sinismen asko hietako bat gezurtatu, eta da Afrika ez dela kontinente lehorra. Bakarrik. Hori da. Zer gertatu izan duzait, nik eskoletan itzaldiak ematen ditut, munduko eskolak eta mundua eskola, eta Afrikari buruz hitzeikiko garaian, gustatzen zait galdetzea ikaslei, eta zuek zer dakizu Afrikari buruz, eta orduan hasten dira, ez du eurikiten, badau sekulako gozea, eta ematen dizkiate olako adjektibo negatibo pilo bat, eta urrengo galdera da, zuek egontzate Afrikan, eta erantzuna da, sekula ez. Orduan, badugolako aurriritzi mordoa eraiki ditugu Afrikari buruz eta gauza askori buruz, eta orduan behin goatzen naiz hau galdetu niela Zimbabweko Zambeze ibaia atzean zetorren argazki batekin, eta esan ziaten Afrika kontinente lehorra zela. Orduan, beraiek ez zuten argazkia ulertu, ez? Eta Afrikan dare errekak, mundialak, ez? Nik Afrikako errekak urremari izugarriakin, eta nik orduan hango errekak ikusten ditudanen, pentsatzen dut, Tolosaldeko jendek edo nire herriko jendek, berrobiko jendek erreka horiek ikustean, ze pentsatuko luketen, ez? Hori ibaia atorrenen urez gainezka denak, hau urpileta, bai, asko, baina, munduan ere erreka zoragarriak badaude, eta, laku asko eman die sorrera erreka hoiei, eta pixko bat horren inguruan hitzeitera nator, hiru erreginen inguruan, ez? Pixko bat, hiru laku handienak dira. Eta gero, aintzirekin batera, Rift Baiara ere, ekarri diguzu, nola azaldu zer den Rift Baiara? Bueno, irratez bestalde geologo bat bali madau, barka beza, berorrek. Atzo, deialdi bat egin genion, geologo bati. Tolosan izango da geologorik, da nintzen konturatzen, dago esan, asirilario adibidez, claro. Bai. Kaso, jakin gabe nortzen, banekin Tolosak bazukala. Tolosak denetik. Baino gehiago izan ditu. Antropologoak esanik ez hori ja. Hori da, baina pixko bat Ritz Bailara izango litzake olako austura geologikoa, eta Afrikako mapa hartuko bagenu, ikusiko genuke eskubialdea, Ritz Bailara dela, Baiara bada, hori da, baina pixkanaka Afrika zatitzen ari da. Eta Afrikako ekialdea hemendik milioiko urtetara, aparte ongo da ez, eta dirudienez 16 milimetro aida separatzen, pixkanaka, eta Djiboutina hasten da austura hori, eta 5.000 kilometrotan, laku hauetatik, laku hauek tarteko diala, austura hori gertatzen ari da, ez? Eta ez da bakarrik Afrika, ez? Esaten da, Asiarekin lotzen... Hori ez nekin, baina, arrate, deitu dezala geologo batek hau argitzeko, edo... Sensio, tardatzen aizea, dei bat iten. Ez dakit hor dauden plakak eta pentsatzen dut, karo, mugitzen nahiko dira. Eta, lurrazpitik, itxasazpitik, eta bai, azkenean. Eta beraz, ez dauka zer ikusirik gure muga fisikoekin, guk ezartzen ditugun mugoekin. Beraz, imaginatu behar dugu hori, oso ere zabala, eta dela pixka bat hori, hausten ari dela, mugitzen hori da. Berak ere, eraberean, bera badelako muga bat izan daitekela, ez? Bueno, saiatuko gara gaur lakuei erreparatuta hitzez behintzat bertara gerturatzen, ez? Deskribatzen eta saiatuko gara. Eta hori, lehen aipatu dugu, ekarri dituzu hiru antzira edo laku handienak, direla Malawi, Tanganika eta Victoria. Eta, errepasatuko ditugu banan-bana, ez da? Bai. Hasiko gara Malawitik? Malawitik hasiko gara. Eta hasiko gara Malawitik, zenik nire bidaia Malawi laukotik hasinen orduan pixko bat, nire bidai horri jarraituz ez. Eta, Malawi lakua, Malawiko mugetan dago, eta Mozambikeko mugetan ere badago. Eta, Mozambiken niasa deitzen diote. Malawi, orduan bakoitzak berea hemen. Baina, badalaku bat, non Malawi dago barnekaldean, Malawik ez du kostalderik, baina laku honek ematen dio kostaldearen sentsazioa, ez? Eta sekulako arnasa. Bai, sekulakoa, eta gaina, ur geza edukitzeak ere aberastasuna ekartzen du, ez? Horrek esan nahi dulako, badituztela baratzeak erregatzeko aukera, garbitasuna ere, azkenean garbitzeko aukera dute, eta beraientzako lakua da, azkenean etxeko zati bat duzela, ze ontziak garbitzen dituzte, beraiek antxe garbitzen dira. Ohartu behar dugu Malawi oso herrialde
txiroa dela, bai? Malauin, gabezi asko gaude, eta orduan, laku honek ematen dio olako freskura bat, eta, urak ekartzen duen aberastasun guzti horrekin, ez? Eta Malawi lakua imaginatzeko garaian, imaginatu behar dugu 500, imaginatu ez, ala da, 560 kilometro luze, eta 75 kilometro zabal dituen laku batez aigea. Hori zer da, latza da. Lakuaren, bai, lakuaren iskina baten jartzen zeanean, hauntzak abeira, da, horizontera begira, itxasua dirudi, da, zoragarria. Eta edarra da, ze bainatzen zea, eta gero, garbia teatzen zea, hori, azala gazitu gabe, eta da, ederra da, ez? Eta badauka olako zona bat, hegoaldean, Lilonguetik, hiriburutik beherago, Monkey Bay izena duen toki bada, eta ditu olako ur gardenak, badago aukera, urpekaritza egiteko, da toki zoragarria iribiltzeko ere, piraguan iribiltzeko, eta da, gero egia da, hori pixko bat, gure zaletasunei begira, ez? Baina, esan nahi zut, pixka Afrikako bizitza ezagutzeko ere, esertzen zea urriskinean, zai, eta arrantzaleak datoz, gero arraia eroseko duten emakumeak, non merkatura emango duten, orduan, egontzak ezkean txe, lasaiarren, 2-3-4 pixkat eguneroko bizi moduaren zantzuak berreskuratzen eta pixkatango parte sentitzen ere, ez? Hortik zer irakurri dut arrantzalen paradisua. Baiteke orduan hori ez, kostako giroa nabarmentzen dela, esan duzu, barkuak, arrantza... Bai, eta barkuak dio denean txalupak dira, kanoak, imaginatu behar ditugu Afrikako moduan, ez? Oso arrantza ez zindago imaginatu... Portu bat. Bai, eta badago ere, zean Malawi lakuaren erdian dago uarte bat likoma izena duna, da zoragarria baobab zuaitzez, josita sekulako baobab zuaitzak, eta hor egiten du barku batek ibilaldia egiten du, hilala lakua da, barkua da, itxasontzia da, itxasez, kasu honetan lakuontzia da, eta zoragarria da bertan bidaiatzea, ez? Baina, batzutan izurratu iten da, orduan, horretentzea zai, aste hartan etorra behar du, baina izurratu ina, orduan, datorren aste hartan hemen gatu beharko zen, lasai, hemen txegatuko arrantzalei bedat, orduan, horreke ekartzen du Afrikako patxada hori, ez? Eta presaka bali mazabiltze, Europan gatu mesedez. Hori da, hain zuzen hori aipatzen zigun aurrekoan Angel Kuerdok, non zen, tren zen? Transmogoliano, ez? Transmogolianoa, eta... Ez dakit, edo Indiako zenar bat espresa. Afrikakoan zen? Nairobitik abiatzen den orduan. Vale, hori zen. Eta esaten zigun, ordutegiak berak hartzeko asmoa zuela tren hori, baina ordutegia eta esaten zigun, bai, orain pasako da, baina gian pasatzen zirela, eta gira, ordu, eta hor zai egon berzala eta patxada. Bai, eta gaina, ala behar gaina. Bai, ez du, ez dela, aserretu bengo gainetik. Bai, eta hor konturatzen zea gu juten gala askotan olako autokontrola eta yoga egitea, eta han yoga euneroko nitxe du, ze gutena kontrolatutoki behar deu, baina, han gauzak datozen moduen hartu behar die, eta epaiketa ere errese eramaten dugu, ez? Ez ze motelak dien, eta ze tal, eta... Hau, etan gertatuko antzean, hola gauzek ez du funtzionatzen da, funtzionatzen dute hango modura. Ez da erresa. Ez da erresa, baino nik uste ikasteko ere badagoela, epaitu baino autokritikatik eta beste modu batera ez ikustetik gauzak. Malawi edo Niasa, zuk esan duzun bezala, da 3. handienak, erre dizkiguzu 3 handienak, 3. handiena, 2. Tanganika. Bai, Tanganika. Tanganika nolakoa da? Tanganika oso luzea da. Eta handia da ere, ez? Tanganika ditu 673 kilometro luze, luzeagoa da, oso luzanga da, eta estue da, hori da, bai. Eta Tanganikan, aipatu nahi nuen Gombe Parke Nazionala, eta hor dago Tanganika iparraldean, pixkat Burundikin eta mugan, Burundi eta Ruandan ez dauka urruti, ez du muga itxe, baina ez da urruti, eta Tanganika lakura urbildu nintzenean, eta hartu nuen nolako txalupa bat, beraien txalupa bat, non ulertzen dezun baterak nola funtzionatzen duten, zoritxarrez. Ani joanen Gombe Parke Nazional eruntz,
zegoen sekulako badiolako baiara menditsuak, sekulako aldapak, eta ikusten nun, mendi guztik zeudela liso, zuaitzik gabe, horrek esan nahi du, deforestazioa jasan dutela baso horiek. Ez da horrela direla, baina alako baten, zoa zurbiltzen toki, olako zubaitzez beteriko toki batera, eta horrek esan nahi du ja Gombe National Parkera urbiltzen da egiala, oso parke txikie da, Tanzaniako parkerik txikiena da, eta hor sekulako lan egin du Jane Goodall, primatologak, bera ingelesa da, emakume ingelesa da, baina benetan, berak Afrikako espiritua bere ganatu du, eta sekulako lan egin du txinpantzen portaerak eta ikertzen, eta bere ingatik ikasten, eta sekulako lan egin nahi da ere Afrikarrak, kasu honetan Tanzaniarrak, kontzientziatzen natura eta kontserbazioak daukan garrantziaz, eta sekulako lan egin nahi da hitz egiten du hizkuntza, beraien hizkuntza hitz egiten du, horrek ikeragarri gerturatzen du beraien gana bai, eta oso emakume humila da, nik sortea okinun, zegoen bera junitzanean bera antzegon, bai, eta haitzian National Geographikoak dokumentalak grabatzen berarekin, orduan beha, ja nahiko haiekin zegonez, baina aldan gutxina molestatu nun, edo saiatu nintzen, baina, netzako plazerra izan zen, eta, ezagutzen ez dunak, agian ezagutuko du, ze juten da beti, olako, muñeko batekin, edo, panpin batekin, txinpantze baten, itxura daukana, eta platano bajaten dijo txinpantze, orduan, bera beti juten da, itzaldiak ematera, panpintxo horrekin, ez? Eta, zolagarria da, ze bera, erabakizun han bizitzea, orduan, juntzan oso jazteko, eta 4-6 urtekin juntzan area, eta han geratu da bizitzen, baina ekia da orain, agian, Ingalaterren edo pasatzen dula denbora, baina bere etxea, dau, Gombe National Parken da, etxe xume bat, eta berak ez du, berak parean dauke Tanganika lakua, sekulako laku politia, baina ez ditu zuaitzak moztu ikuspegia hobea izateko, baizik eta utzi dio basoa izaten, eta berak bere etxea, pixkat integratu du paisaian, eta egia esan berak, ejemploarekin, irakaspenak ematen ditu, ez? Eta oso emakume maitea da, eta, nazioartean ezaguna. Oso ezaguna, bai, Jane Goodall oso ezaguna da, eta ezagutzen ez badezue, bida, ontsa apuntatu libretatxoan, kuadernotxoan bere izena, eta daude bideo bat, edo liburuak berari buruzkoak, eta bar, Jane Goodall. Ze politia deskubritzea agurtzanean analogikoa dela. Apuntatu libretatxoan, beste apuntatu mobilean, edo bialdu zure buruari WhatsApp bat, edo lako gauzak, eta apuntatu libretatxoan, hortxe dauka agurtzanean maiganean bere libretatxoa, apunteak eskuz hartuta, eta ze polita. Nire oso libreta zalean ez, baina gire egia da, egunerokoan, bazkenean bukatzen etela mobilaren transportan erortzen, eta enbidia eman dit. Lana ere hortan aritzen zarelako, ez? Bai, ez dakit. Eta zuk esan duzu, bidaia, egin zenuen bidaia. Zuk bidaia egin zenuen 3... Bai, baina lanagatik inun bidai hori, Osa, nila Malauin egonan nintzen aurretiken, 2010an, eta, sorpresa ikeragarra izan zen, baina gero Malauira itzuli nintzen lanera. 2014an edo 4 urte geroago, eta gero ja lanea junitzanean nik banun Afrikako 3 lakuak bidaiak gidatzeko egin beharra, orduan lehenagotik junitzen ni bakarrik, eta ni bakarrik inun lehenengo, eta gero 16 laguneko talde bat etorri zitzaidan, eta nola prestatzen dituzu bidaia horiek, orain kuriosidadez, sortu zaidala. Ara, baldoko deunboan ekoa bai. Libretatxoakin hasi. Bidaiak prestatzeko garaian, normalean, destinoak ezagutzen ez baditugu, agentziak lehenago bidaltzen gaitu, eta batzutan izaten ditugu antzai gidariak edo ez, adibidez nik Malauin gidari bat neuken, baina utzi zian Tanzaniako mugan, eta nik nire, autobus publikotan bidaiatu behar izan nun, eta oso batzutan gogorra da
destino batzutan bakarrik bidaiatzea eta gaina hori autobus publikoetan edo trenetan edo erresago da txofer balin maukezu, azkenean arek ematen zaitu hori eta zaion behar dezu eta ez 3 ordu behan dugu ator, baina zoaz pixko bat ruta batekin eta ibilbide batekin, eta orduan horren arabera zoaz tokiak ezagutzen, jende ezagutzen, hotelak ezagutzen, gidari lokalak ezagutzen, eta pixko bat, hori da, prestaketa oso gainetik, Bueno, ez, baina ondo, zuk ere ereduarekin beraz gidatzen duzu. Eredua? Eredua, esan nahi dute ejemploarekin ezagutzen, no? Bai, normalean bai. Dela, liburuetan eta irakurtzen dugun, eta beti esaten duguna ez, Europako begiradatik. Bueno, 3. lakua, Victoria lakua, hau joan gara 3tik batera, hau da Afrikako lakurik handiena, mundu mailan 2. Bai. Amerikar kontinenteko superior aintzinaren ondoren, 2. handiena. 2. handiena, hori da. Eta berez, ez da luzanga, da horrexako borobiltankerako bada, eta berez ez da oso luzea, 337 kilometro, baina kontu da oso potokoa dela. Besteak die luxangak die, bare baten tankerako die, baina hau da, potokitoa da. Bai, da borobiltxoa. Bai, borobiltxoa. Eta, pixko bat, Victoria da oso izen koloniala, izen horri dagokio, Inglaterrako erreginaren omenez jarri zioten izen hori, nola ez, British Colonies. Komentatu genuen hemen, nola zan posible gaur egun oendikan izen hori eramatea lakuak. Bai, pixko bat orain, ari gela borborean daude pixko bat arrazismoaren kontuak eta kolonialismoarenak eta Afrikarrok eta Europarrok indezagun iraultza eta, proposatu diezaiokegu bagian Inglaterrako koroari. Beste izen bat, Bai, noski. Bai. Askotan hori gizartearen beraren eskuere badago, kontua da, hortarako alduntze bat dagoela medio, baina jatorrizko hizkuntzan ziur laku horiek bazutela izen bat, edo bertakoek nolabait dituko ziotela, gertatzen dena kasu hori galdu egin dela, baina batzutan badaude borroko haiek, eta mundo natiboak edo izaten du izen bat, eta gero instituzionalki jartzen zaio, bestea. Euskal Herrian ere gertatu da osurronera joan gabe, eta ezain urruti joan gabe. Bai, eta gero, nola, dituzten hainbesteko kilometro pile, bagian punta baten deitzen zioten modu batera, bestera, orduan pixka da, uniformatzeko, izen bat, eta listo ez, eta gainak gero historia liburuetan, izen hauek agertzen dira, orduan, azkenean, inkonstienteki, barneratzen ditugu izenak, eta hori, ohitura txarrak hartzen ditugu, baina, askotan agurtzen, lakua hori ere, lakua bera deitzen diete. Bai. Lakura noa, edo handago lakua. Bai, uste, Tanganika beraien hizkuntzan lakua zela, orduan, Tanganikalek, lakua. Baina, esango dute, Afrikarrek esango dute, tontok alde txuriok, lakua, gertatzen dira, bai. Eta, Victoria lakuan, ni egon nintzen Ugandako mugetan, eta hor pixko bat, Victoria lakua eta Uganda, Niloren sorburuarekin oso lotuta daude, ez? Eta 19. mendean, Afrikako mapa marrazten zutenean, Inglaterrako elkarte geografikoan, zegoen olako barearen tankerako zeak zeuden, bare formako lakuak zeuden, eta deitzen zioten barearen mapa, mapa dela babosa edo, deitzen zaiona, bai. Eta kontu da, Inglaterrak nahizuela pixko bat Afrika deskubritu edo Afrikako mugak ikusi zeintzuk zian, ze askotan, bai, deitzen ziaten derrepente Manikaland edo olako izena jartzen zizkete, baina etzekiten ziur zertzegoen lurralde hortan, ez? Orduan, Ingalaterrantzako izan zen sekulako, medaia jarrezun, ez? Bere esploratzaileek bi abitu ziren, Barton eta Speke, eta, Barton bada liburu bat, gomendatu nahi detena, en busca de las fuentes del Nilo, eta hor, oso ondo aztalaratzen du esploratzaile hauen bizitza esploratzaile bezala, zen ez da europearrak izan, ausartak ere baziren, ez? Jutea urruneko lurralde batea, non ez dakizu ze aurkituko ez duen, eta gero gauza asko gaizkin zituzten, ados, esklabutza eta horre atzetik datuzte, baina beraien bizipenak eta beraien egunerokoak irakurtzea, eta ze
ze pasioz, eta ze goraberakin, eta zenbat gaixotasun pasa zituzten, ia hiltzorien egon ziren, baina, bueno, azkenean kontua da, Barton zela pertsonai bat, pertsonalitatea handikoa, berak hizkuntza asko hitz egiten zituen, gaina disfrazatzen zen agian arabez, eta sartzen zen, bueno, zan tipo bat kuriosoa, orain ez dakitolako jende asko bagauden mundu honetan, baina kuriosoa zen, eta gero zen Speak, eta pixka bat zen, bere laguntzainen modukoa, baina, bueno, Barton gaixo jartzen da, eta Speakek bilatzen ditu, bere ustez, bilatzen du Niloren sorburua Victoria Lakuan. Esaten dute badagola horre korronte berezi bat, ez? Nik ez dakit hortek zer irakurri dut, badagola Victoria Lakuan korronte berezi bat, eta hor dela, hor omen da, hasiera puntu bat deitzen diote. Hori da, dagolako urjauzi batzuetan, eta bueno, hori diote dela sorburua. Orduan, hor gero kontua zen, historia liburuetan zein agertuko zen, sorburu horren deskubritzaile. Ego ordurako asmatuta zegoen, ez da? Bai, eta gaina gizonkeri asko zeukean ikuste gizon hauek, eta bueno, kontua da, Speakek aurkitu zitula, baina demagun tribunal baten aurrean edo bere esplikazioak eman bertzitun egunean, hil egin zen. Eta diote, Salvadorrez itzein dugu, ez, nik uste ere bazela olako, bazeukan humiltas, berak bazuen olako indar bat, ez, esploratzaile izateko ere, eta toki hortara juteko eta aurkitzeko, baina gero humila ere bazen, eta Bartonek zeukan sekulako pertsonalitatea, eta nik uste indar gehiago zeukela, ez, indar gehiago, bueno, psikologia aldetik behatuta, baina Speak gizajoa hilda gertu zen, eta esan duten bere buruaz beste egin zutela. Baina, bueno, udara hontan, muga asko itxitango dianez, eta zuen asmoa balin bazen Afrikara bidaiatzea, bidaiatu liburutegira, erosi liburua, eta bidaiatuko dezuen. Hori da, zebakizue, agurtzane belauntzarenek beti, bere txanda denean, ekartzen digula Afrika, eta ekartzen dizkigu, landutako gaiarekin, eta Afrikarekin lotutako literatur proposamenak, eta hau izan da lehena, en busca de las fuentes del Nilo, Tim Gilena. Hori da. Osondo, eta gero ekarri dizkiguzu beste bi. Bai, Afrikara bidaiatu behar duen edo zeini gomendatzen diot, esaten dut, beti argi dut, Afrika kontinente badala. Eta 54 herrialde ditula, guztiz ezberdinak. Baina irakurketa maite duenak, eta Afrikari buruz zerbait jakin nahi duenak, edo jakiteko gogoa piztu bali maizuet, hau eta gero, derrigorrezko liburua, etxeko liburutegien eukitzeko, apalategien eukitzeko, Ebano, Richard Kapuscinskiren Ebano, eta Kapuscinski kazetaria zen, poloniarra, eta berak hainbat bidaia egin zituen, eta hainbat liburu idatzi zituen Afrikaren inguruan, edo Iranen inguruan, El Shah, Irani buruz adibidez, eta bestela behagontzan ebai Angolako gerran egontzan, eta idatzen un dia mas con vida, gero filma indutena, eta Ebano ere idatzezun, eta, garai hortan, Afrika deskolonizatzen hasi zen garaian, Kapuscinski Afrikara juntzan berri emaile gisa, eta idazten du empatia handiarekin, Afrikarekiko empatia handiarekin, eta eurozentrismoa alde batera utziz, ez? Eta benetan, iruntzen zait, irakurketa oso gomendagarria. Gomendatu izan dut detenen, beti eskertu diate. Fidaka beti ona, beti bai. Esan dute, ze ona, liburu gehi erosiko ditut, eta, horreke, poza ematen dit, ez? Egia da, nik pelikula ikusi nunean, sortu ziala, tiponen inguruko jakin mina, nola da posible, gara hortan, Sovietar Batasunetik, ez? Polonia Sovietar Batasunaren esku egonda, olako perfil batek bukatzea justo olako prozesu baten erdian. Digarria. Bai, oso eta gaina badugolako idazteko modu, erreza, baina interesgarria, eta gaina ikasten zoa, zena ez, badaude irakurketa batzuk, usten zaituztela, bai, ondo zion, baina honekin, ez, igual iztegira ez barkatu, Google jotzen duzu.
Ez iztegira ondo. Bueno, jotzen duzu Googlera ez, bilaketak egitera ez, egia ote da honek kontatzen duena, bai, egia da. Edo entziklopediara. Entziklopediara, Armairutik... Lur entziklopediara. Detik eferako zea liburu hartu, eta horrezko bile ez da. Eta zer kontatzen du, berak ikusitakoa, alegia ez da novela bat. Ez dialoko kronika modukoak dira, baina batzutan gertatzen da europearrak idazten dutenean, dituztenean kronikak, nire iritziz, beraien burua gehiagi sartzen dute. Ni hori gehiagi sartzen dute, ni jonitzan, ni iritsi nitzan, nik egin nuen, epala. Nik deskubritu nuen. Bai, ez, hori pixkat, eta orduan, Kaputxinskik iruditzen zait, ematen diela ahotsa bertakoei, eta, ideologikoki ere, agian, berekin, agian, bat egiten dut eta horregatik maite dut hainbeste. Baina ez da kasualea da, ze bere liburu guztiak osonak dira. Eta etzea bakarra, beraz. Ez, eta espero dut irratxe jautua gero, gehiago izatea. Igual uda hontan elkarri datziko diogu aizu irakurri dut, agurtzan ere gomendatutako laugarrena, eta hau denetan onena, ez? Badira batzuk. Neri txoritxo batek esan dit, zure saioak entzun ondoren, Arrate, urrengo bidaia, agurtzan erekin, ez dakit, nora, baina Afrikako herrialderen batera. Benetan? Txori-txorri esaiozu nahi dunen. Nik esan nion ere, baiet. Beraz, egunen batean. Beraz, zu ere bidai hortan Arrate. Bazo azte. Ebano irakurri behar duzu, bestela ez. Ados, ebano lehenengo. Bueno, eta, aizuta, bitartean saio egiten ari baldin bagara, konexio egingo dugu handik, ez? Ikaina iruditzen politzaidak, Etxarri, hemen enbidia... Nire kronikak, baina ez Arratetik. Saiatuko gara pixka bat hango errealitatea. Hori da, Kaputxinskiren eredutik, ez? Bai. Arrate Kaputxinski. Hori lehenengo ebano irakurriko dugu eta gero-gerokoak osan da. Bigarrena, el antropólogo inocente. Bai, liburu hau mundiala da. Liburu hau antropologo batek idatzezun, Nigel Barley da bera ingelesa da, Inglaterrakoa, eta, da irakurketa oso divertigarria, oso celebrea, eta berak egintzun Kamerunen antropologo bezala lan bertan, trabajo de campo edo esaten zaion horri ez, eta berak... Landalana, hori, euskera zuzenean, landalana egintzun, eta egitan, beak bere buruatik parra ikeu, zelebrakeri batzuk pasatzen zaizkio, eta orduan, bera dago douaio etniaren, bizimodua aztertzen, baina kasu honetan, beak bere burutaz parra iten du zekao. Zuria izan da, pasatzen zaizkio zelebrakeri batzuk izan joi, eta zuri bat izan da, Afrikara bizitza jutea, normalian ez, guk esan dugu aipatu dugu ez, hasten gela, baina nola egiten dute hau, hau gola enberko luket, eta berak bere buruaz egiten du barre ez, eta orduan, olako empatia bat sortzen zaizu tipo honekin, nigoatzen naiz, irakurtzen nuen liburu hau Donostia juten itzenen autobusen, eta trenen daula, eta parrez hasten ditzela. Da, nire ontontzunak esango zuen, neska honek zer duta. Dauzka olako anekdota batzuk errealak dienak, eta beak ere pixko bat, zuritasun hori erredikulizatzen du, eta Bueno, ez da txarra ez? Ariketa bezala. Bai, eta oso liburu gomendagarrie, divertigarrie, eta nik uste, hau zapore goixo baten usten zaituna, Kameruni buruzari da, baina, pixko bat, hori, europeoaren zuritasun horri, kritikatxo gaiten diola. Zondo, ere hau zapore goixoarekin. Bai. Ez, gelditu gara, eta gurtzan, beti bezala, lazer bat. Eskerrik asko. Berdin. Gusto. Kasu honetan, lakuak eta Afrikaren errealitatea gugana ekartzeagatik, eta besarkada handi bat. Berdin, besarkada handi bat. Hola, baina distantzia pixerik. Hemen gertu gode, baina ezin gehiagi hurbildu. Besoak zabalduta, Bai. Afrikan jarraituko dugu alare, Mali giroan edo Sudan frantziarra izan zenan muga inguru hortan, Salif Keitaren Nyanjama kantu honekin, ez da ditu zondo nola oskatzen den, Nyanjama. Ondo izate. Kora fo jamana de jamana ke wale fe na fo bala fo mani kare jamana ke wale fe na fo Grinandidu jaro fo fidela ke misigana wale fe
Kidogo module, kidogo alabana. Nafo. Ibirika kejugu yabadi, kisi kegu ya fobala. Ibirika kejugu yabadi madeno, kidogo module, kidogo alabana. Nafo. Kora folalu, kora fo jamana ke, jamana de walefe. Nafo. Foli kela du kulanja foso monode, monina walefe. Nafo. Bala folalu, bala fo jamana de, jamana ke walefe. Nafo. Manikani sosote, sidikele na madarigola. Bale maini nyogotela, sidikele gomani. Kisi ningirete, mosidikele na madarigola. Ijofa, ijole tunya fona, adaya gele numada igola. Ijole tunya fona, sijekele ngomani. Ijole tunya fona, ilawa ya koma ubete. Ijole tunya fona, sijekele ngomani. Ijole tunya fona, ilawa ya koma ubete. Ijole tunya fona, ilawa ya koma ubete. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beno, eta bagoaz bigarren orduan murgilduta eta segituan izango dugu gurekin, Kontxita Beitian, gure, tarte berezionik, kafesneak gaietekin tarteari, sarrera egiteko edo gorputza emateko, baina arekin hain zuzen ere insumisoen mugimenduari helduko diogu, hori izango dugu gainera datorren astean estrenatuko den dokumental bat eta hitz egiteko aukera ere, eta aurretik gure hainbat entzulen
edo mugimendu insumiso hartan protagonista izan zirenekin, orain 30 bat urte betetzen dira, 80ko hamarkadaren amaieran hasi, baina 80 urtea edo pixkate mugarri jarrita, 30 urte betetzen dira handik, edo referentzia puntu hartatik, eta tarte egin nahi izan diegu, eta eurek ze oroitzapen dituzten, nola bizi izan zuten jaso. Ni oinarrizko intsumisoa izan nintzen. Garai hartan, ikasketak ziala eta, kirolean nahiko sartutan nengoen, egunero entrenamentuak eta bar, orduan denbora libre gehiagirik ez nun, orduan, nun egiten genituen koordinazio bilereta juten nintzen, eta, aukera nun antolatzen zian ekitaldi guztita ere jun nintzen. Baina, enun ardura haundik hartu mugimenduan. Nik gogoratzeko garaian, gogoratzen ez, oso garai polita bezala, ez? Gazte izan da bai ginen, gaztia ginen, da horrek ematen dizun odolbero horrekin, Garai hartan, zuzenen bidaltzen genduen kontzientzi eragozpen batzorde bat zegoen eta bidaltzen genien eskutiz bat esanez, oinarritzen ginen Konstituzioko 16. artikuluan, honek dio, ideologia askatasuna bermatu behar dela, eta ezin dela inor bere ideologia publikoki adieraztea behartu ez. Eta garaia horiek, politiak bai, baina gogorrak, ez? Zatik, epaile eta poliziak eta errepresio handia eragin zuten, ez? Oso gogorra aritzen zian gaztean kontra, bai ertzainak, Guardia Zibilak, Polizia Nazionala, eta gero epaileak zuten atzetikan jendeak gartzelaratzen, ez? Baina hala ere jarraitu zuen Euskal Herriko gazteak jarraitu genuen zutik, estatu baten eta ejertzito baten aurrean zutik jarri ginen, eta Euskal Herrian ohitutak ez gaude, baina hori borroka hori ongi atea zen eta irabazi egin genuen, ez? Urteak pasazian eta bat ni lanen enbilela, irakasle, Iruñan, epaiketa iritsi ditzaidan 95. Eta epaiketa jun, eta, nire argudioak aipatu nituen, eta garai hortan nik uste, epaien helburua ere eza, mugimendua pixka badia apalduta zegoen, eta jendea etxera juntze dinez. Orduan, urtebeteko zigorra jarri zidaten, eta berez urtebetekin ez dezu kartzelara jun behar. Baina, nire kontzientzia eutxiz, enun, nire zigorra nolabait barkatu egiten zula epaiak, eta, nik temati, esan noma ez nik ezer egin, eta ez diazu ezer barkatu beharrik. Orduan, epaiak esan zen da orduan kartzela. Baina lan asko egin da, egia da lan asko egiten zala, txarlak egiten ziren, karteladak, manifak, kontzertuak, gero herri gehienetan zegoen informazio bulegoak zeuden, nun gazteak juten zian, informatzea nola egin, bai insumiso, edo solda euskara ez joateko, ez? Eta oso garai polita bezala gogoratzen dut. Garai polita, neurri batean aipatu dute hor, ahotsetan garaipen bat egon zelako, eta herri honek... Erantzun bat eman zuelako, ez? Bateratuat. Baina, bai, etzen borroka erreixa izan, eta batez ere, pentsatzen dut hor asko sufritu zutela, senide, gurasoek, euren semeak, arrisku egoera batean, injustizia baten aurrean ikusten zituztenak, eta euren artean bata besteari ere babesa ematea ziur garrantzitsua izan zela. Hortaz ere, hitz egin diezaguke, ez dauka mugarik eta mailerarik emakumeonek gure ostiraleroko ia gonbidatu bihurtu den Kontxita Beitia. Kontxita, arratsaldeon.
Arratsaldeon. Kaixo, oso posizio naiz insumiso izandako mutilio jein entzuten, eta benetan nik uste dut denun baitan gelditu dela oso garai politak izan zirela bai. Arrazoia dute, arrazoi osoa. Naiz eta, esaten dezun bezala, gurasoen sufrimentua izugarria izan zen. Baina, bueno, beraien ade bai, baina gazte-gaztea ziren. Eta ikusten nahi ziren zerbait berezi egiten ari zirala. Eta asko ziren. Eta, bueno, beren artean sortu zeien laguntzak eta kuadrillak eta gaur arte jarraitzen dute, kuadrillaiek oso lan ederra egin zuten benetan. Kontatu digute euren artean, orainik harremanak badituztela, batak besteari ere, alako, miresmena edo bintzate goxotasunez edo gogoratzen dutela momentura, eta elkar maite dutela, ez, badagoela hor lotura bat mantendu dena. Ez dakitzuek ere gurasook, Kontxita, izan dezuen harreman hori mantentzeko aukera, eta oraindik ere harremanetan zareten lehengoan kontatu zenidan, horre aritu zineten artean asko desente helduak direla, zu baino helduagoak direla, eta... Bai, hori gertatzen da, beira, guk Gipuzkoan talde bat osatu genuen, guraso moduan, ezta? Eta goize deitzen zen. Goize, Gipuzkoako objetore insumisoen zenide elkartea. Eta orduan guk egiten genuna, deno ginen, insumisoen guraso, ezta? Eta bildu egiten ginen asteartero, pankarta baten atzean, biltzen ginen Donostiko udaletxean alboan. Eta... normalean jende berdintxua batzutan, berri batzuk etotzen ziren, edo beti ez persona berak, bakizu, bakoitza zauken bere lana bere etxean, edo beste leku batean, eta bilobak ere bazituzten batzuk, eta hiek ere zein du behar, eta baino oso jende prestatua zan. Beraie bazekiten, zer egiten ari zidan, gainean iritsi nintzen, ia talde hori hasita zegoenean, eta ni harrituta gelditu nintzen, ni bildurtuta jo nintzen, pixka bat bildurtuta etxeko insumisoak ematen zigun eta transmititzen zigun pozura guk ez genuen abaritzen barruan, gu bildurra izaten genuen. Eta ia guraso haiek nik uste dut etapa hori pasatua zeukatela, naiz eta, bildur hori beti izan, ez da. Eta nik persona horiekin urteetan izan dut harremana, eta adibidez, oindala 8-10 bat urte, ziztadak pelikula, ez dakit ikusi dezuten, edo Sabino Ormazabalek zuzendutako pelikula, eta horre de insumizon zati handi bat egin zan, eta orduan nabizatu nien, jareñon eman genunean pelikula hura, ni ez negon orduan insumizo atalean, baizik eta ikastolen atalean egon pelikula hartan, ez da? Eta, baino, iruditu zitzaidan oso egokia izango zala, insumizo gurasoa jakuteko. Eta funtzien, eta harremanak bazituzten beraien artean, eta hilabetero egiten zuten batzuk, eta beste batzuk, afarin bat. Ni afari pare batea jun nintzen, baina, ezin gero gehiago jun eta horrela, eta baino hala ere mantendu dut harremana, eta nahizik behin, ikusten dugu elkar, eta baino oso helduak dira gehienak, helduak, oso helduak, ezarrak esateagatik, ez? Kontxita, aurrekoan komentatzen genuen, generazioen, belaunaldien arteko, transmisio hori, eta zure bilobekin eta birbiloba ere bai? Baita ere. Hiru dagoeneko, nola kontatzen diezu, zu seguru izango zarela hor zure historiotxoak kontatzen dien amona, eta birramona, nola kontatzen diezu garai hau, bilobei? Bilobei izan zan bezala kontatzen dira. Bilobei helduak diralako. Birbilobai oindik ez die kontatu
oso txikia diralako. Baina joango naiz pizkanaka historia hau kontatzen. Baina gaur egungo ume bati nola azaldu? Nik askotan esaten dut, gu bizi izan genunok, guraso bezala bizi izan genunok, eta nire kasuan adibidez irakasle ere, ikastoletara jungo nintzatekela gustora, ni eta jun izan naiz, kontatzea. Zer suposatu izan zuen, soldaduzkaren aurka borroka arek. Eta gero, jende asko bilduzun borroka horrek, baina irabazi egin genuen gainera. Eta borroketan, gure herriak izan ditun borroketan, oso gutxi ditugu irabaziak. Bai, hori ikatzen zuen entzule batek. Hau irabazi genuen. Eta orduan, nik ezakit, esaten dizuen bezala, gurasoaiek eta izen batzuk esango ditut, oso gogoko eta beti hau zeuden, bakarrik ezin izan de beraiekin kontaktatu, batzukin bai, bi hirukin bai, besteekin ez, baina esan gabe nik nire omenaldi txiki bat egin nahi diet hemendik. Mariflor eta bere senarra, Santi eta bere emaztea, Pasaiko Miren, Josetxo eta Junkal, Pasaikoak hirurak, Rosa Andereñoa, Marga eta beste asko. Eta errenderian ere bazegon talde bat, han sortu zen ikuste eta zierarko goize ura errenderian sortu zen, eta haiek etortzen ziren gurekin batera enkartelada hori egitera, asteartero. Gero ia, 2-3 urte pasa ondoren, haiek ia errenderin egiten hasi ziren, eta gu, ia Donostikoak, ia nahiko haunditu zen gure taldetxoa, eta orduan Donostikoekin egiten genuen. Baina, benetan, hemen, horiek esan dedan bezala, ikusten zuten, eta batez ere gure enkartelada arek beste ondorio bat izan zuen. Etxe askotan gertatzen ari zan, semea iritsi 17-18 urtetara eta izumizo egin zala esaten zula alako batean, ezta? Eta etxe batzutan ez zuten hori, espero. Beti izaten zuten, eskuteko soldaduzkara, begira ikusiko dugu, ze gaitxe bat, edo miopia handia daukela, edo ez dula ondo entzuten, edo horrelako zerbait, aitzakiren bat. Baina mutilaiek ez zuten hori nahi. Mutilaiek azaldu nahi zuten ez zutela soldaduzka egin, armadan aurka zeudela. Eta horrek esan nahi zuen, beste mundu komplikatu batean sartzen zirela, eta gurasoaiek ezekiten nundik nora jo. Eta jakin zutenean gu antxe izaten ginela, eta gu ere historia hortan bertan ginela, eta ia onartuta gure semeak ere izumizak zirela, gure gana etortzen ziren, eta asteartero, genuen konsultaren bat edo, famili batena. Eta horretxoz gain, larun batetan, jarri genduen, udaletxeak utzizigun, bulego bat, ekrak deitzen ziren bulego batzuk zauden txuri urdinen, eta han egiten genuen bileraketan nahi zuten jendea guztiekin, etortzen ziranean, galderak eta batzutan egiten genuen banaka, beste batzutan bilerak egiten genuen, eta aldeka, eta nola baitere zabaldu egin genuen, zer garrantzia zeuken beren semeek eta gure semeek egiten nahi zuten borrokaura. Eta ze ederra izango zitekeen, beti utopian bizi izan gehiago gehienetan, eta ikastolak ere utopi bat izan zan bezala, izumizona, oindik utopia handiagoa jutzen zitzegun. Egor armada zegoen. Eta armada egotea izango herri ezan. Irabazi zuten. Eta gainera, garaipen ura, etzen bakarrik borrokatzen zen haren arkako garaipen bat, edozein borroka antolaketaz eta lanarekin eta elkarlan horretan gauzatu daitekela eta zilegi izan daitekela pentsatzeko aukerare bazen, ez gai gehiagoren aurka ere borrokatzeko eta injustizia aurre egiteko alako indarre erakustaldi bat ere izan zen, ez? Gazte pila, baino kontzientziatik eta jakinik zer egiten ari ziren,
horren aurka ez, eta hor, akaso aratago doan errealitate bat ere badago ez? Bai, hori da, beraiek oso ondoz egiten. Eta egero, adibidez, ia 85 garren urtean, ia oso estrukturatuta zeukaten, ia insumisoen borroka hori, ez da. Eta orduan, zer okurritu zitzaien, Europatik zehar, bidei bat egitea, abuztun. Eta hasi ziren Donostitik Iruñara joan ziren, eta Iruñako espetxe aurrean txalaparta eta koeteak eta irrintziak joz anaz eman zioten hasiera, eta han badakizute Iruñan insumiso asko egon zirela, gainera espetxeratuak. 2 urte eta 4 hilabete eta egun bateko zigor hori, batez ere Iruñakoei ematen zieten. Ze gauza Iruñakoen, Nafarrak ez Iruñakoa bakarrik, Iruñako espetxean zuen. Hortik hasi, Barcelonara, gero Milan, Genevara, Rotterdamera, ez dakiz zenbalekutara junzien, eta azkenean OTANen edizizioan ere sartu ziren, pentsatzen zuen, gaur nik uste dut ezala posible izango hori, ez? OTANeko edizizioan sartu albizatea. Herria baino gehiago sartu zirenan, espetxeratuak ez, erretenitu egin zituzten, baina bueno. Eta gero azkenean, etorri ziranen, deno zoratzen ginen. Benetan, alde egin zutenean, gu izan ginen, alderdietatik ateratzen autobus hartan, eta benetan esaten dizuet, guri iruditzen zitzaigula, gure semeak bazekoa zela biena merako espetxera. Espetxera ez, udara. Gerrara, bai. Kontxita, gerrara, bai. Ea goxatzen duen oroitzapen hori, kantu honek, bere letran ere badu mamia, baina seguruzuk ere ezagutzen duzula, eta oroitzapen polita ekarriko dizkizula. Bai, ikusi entzun dait, bai. Omen nuen beste aukera ugari, nola obedituko dioteroari, ez badizut jadanik obeditzen zuri, natural sentitzen dut egiten dudana, eta naturalegin sentitzen dudana, insumisoekin naiz horixe da dana, aztu gabe guztioi musu handi bana. Ene kolega maite beldurtia aizi, agolkuak ematen ez adila hasi, kartzelara noala diostak itxusi, etorra dibisitan txorixota guzti, natural sentitzen dut egiten dudana, eta natural egin sentitzen dudana, insumiso egin naiz horixe da dana, aztu gabe guztioi musu handi bana. Untzionari zoli ekartzelero, juezen sententzia txikien borrero, ezin nauzu hain errez bihurtu numero, kantari esnatzen naiz goizero, natural sentitzen dut egiten dudana. Eta natural egin sentitzen dudana. Kantuan hasi zaigu bera bakarrik ere, telefonoan ere Kontxita kantuan izango dugu. Bai. Bueno, zuk ez duzu ikusten, baina entzungo duzu, Lander Garro bera ere gurekin dugula. Beraz, agurtuko dugu. Lander, arratsaldeon. Ez da posible. Kaixo, kaixo gotzi. Lander, mesedez, ze posa. Gure izarra Kontxita, me cago en sos. Gure dokumentaleko aize freskoena. Bai, sinisten dizugu, gure saioan ere, bera izaten da askotan, saio freskoena. Aipatu du Kontxitak 2 urte 4 hilabete eta egun bateko zigor hori, eta horrek lotura aproposa mandi guain zuzen ere. Asentzio aguantatu, ja. Lotura imartzun.
Eta horrek aukera ematen digu, hola zuzenean gaiari heltzeko. Ze Kontxitak esan zigun, Lander, datorren ostiralean nahi nuke Lander Garroren dokumental honen inguruan hitz egin, zean ibili naiz ere bueltaka, eta gainera mugimenduan oso implikatu eta esan genuen, bida, erresa daukagu, juntatuko ditugu gurean Lander eta Kontxita. Bueno, asteazkenean estrenatuko duzue lan hori, okerrezpanaiz, 24 asteazkena da, ez bai? Bai. Bueno, Ontzoki zarrean, Donostin. Ez dakit sarrera saltzeko animorik beharote dugun, ze uste dugu salmenta ondo egidu, Lander? Bai, bueno, agizu gaina foroa erdira, bueno, ez dakit, kasu honetan bintzat erdira jetxi zuten, beste kasuetan ez dakit nola dabiltza, baina kasu honetan erdira jetxi zuten, eta, bueno, 200 piko lagun saltzen zian, da, egun batean sarra esaldu dintzian, noski. Gero gaina gonbidapenak ere pila genuzkan, dokumentalan jende pila bate parte hartu zuen, oso zaila zen. Dagoeneko lanak amaituta, eta ondo amaituta, zegeratzen da, gozatzea Lander edo oraindik ere jendearen estreno baten orduritasun hori beti dago tripatan murgilduta. Bueno, nik pasa dut, bola, txabat, pixat urduri, pixat presioa sentituz da hola, baina nore momentotan ez dago bat ere. Ez dago bat ere. Zan kritikariakin ere, esperoko dituzu kritikak, ez? Bai, espero ditut. Baina ez zit heldurik ematen, ze literaturan oitutan nago esposizio maila horretara, ez? Liburu bat publikatzen dezunean baita ere, hori gertatzen da. Plazan agertzen den momentutik aldekoak eta kontrakoa dauzkazu, edo uki ditzakezu. Ez dauzkazu derrigor, baina uki ditzakezu. Eta horretara ja ni oitutan nago, orduan, bueno, ja dokumentala ez zailena da egitea. Eta bukatzea. Izan da? Zenba denbora? Eman ditugula urte. Eta tartean jende askoren ekarpen ekonomikoa eta babesa ere hori izan duzu, Lander. Bai, gaina oso polita izan da hori, ze crowdfundinga intzenean, pentsatuko duzu, nik ezagatela, nik ez izan bat ere hortaz arduratu, produzioa da hortaz arduratzen dena. Eta horrean, Maribanekin jende pila bate parte hartu zula, jo nezekin zintzuk zian. Eta horren, pelikula amaitzeko fasean, tokatu zaidana pixkat kredituekin eta amaierako zerrenda ikusi duanean, sorpresa pilateren ditut. Kau, ez nekin, dena zian sorpresa. Bueno, batzu, baten bat etorri zaite esatea, ez? Bueno, hane jarri nun dere irutxoa eta kamiseta badukat eta oso potzin dago, eta jende gehiena, nik ez nekin hortzegola eta, egia esan, horrek ere ematen dizu, eman dizkipi gauza, batetik sentimendua, jende pila batek nezule ikusi pelikula, eta bestetik sentimendua, jende asko daukazula inguruan, gauzak egite dituzunan apoiatuz eta etzarela benetan hortaz oso guztiente. Lander, aipatu duzu ekoizpen prozesu hori, ekoizpenean bakarrik ez, ze dokumentalaren testigantzetako bat ere bada berea, baina hori izan duzu Gaizka Aranguren urrotz, naparra, nolakoa izan da haren ekarpena ere, proiektuan pentsatzen dut horrelako tipo batek Gaizka ezagututa gauza on asko ere ekarriko zituela, ez? Bueno, Gaizka izan da motorra, benetan dokumentalean. Be hasi izan 2012an, Iruñako kartzela ere itxu zutenean, behe sartu zian kamera eta guzti grabatzea, eta egon ziren beraien ziretan, bisita lokutoriotan, patioan, kartzelako tokietan, ez da? Grabatzen, eta niri 2010an dituziatenean, erakutsi ziaten material hori. Orduan, Gaizkak berak ezakan dokumentalan atatzeko inolako asmorik, ez inolako gogorik. Baina nik kartzelako irudiak ikusi nituenean, Gaizkari esan nion, eskenetzago dokumentala mendik hasten da, zuen bisita honetatik. Orduan, derrigorre zuga hartu berrezu. Eta, gero beha ere, neko plaza gizona da, neko oituta dago telebizan, orduan, ez zuen pegan diri jarri. Baina, ez zan bere asmoa, hasiera batean. Eta gero, beste personajeak sortu zen baita ere, hortik. Gehienak egontzialako kartzelako eresketa hartan, 2012an, eta oso lagunak direlako berein artean. Orduan, pixka planteatua zegoen dokumentala lagun kuadrilla baten ikuspegitik. Eta gero hor dago, zigarren elementua, zigarren protagonista esan ezagun dara Tonino Carotone kantaria, ez zegoela kartzela eretsi zuten momentuan, baina bazegoela kartzelan, eta, daukala harremanare bereiekin. Eta gero, hortikan abiatuta hori izan zen hazia, eta hortikan etorri zia, beste testigantza guzia, Kontxita
Beitiarena, beste Kontxita bat, Kontxita Salinas, Mabel Callada, beste emakume pila bat, agertzen dela dokumentalean, baita ere beste gizon batzuk, baina batez ere emakumeek eman diote dokumentalari aire oso berezia, zer potentzean nik uste Izubizei buruzko pelikula bat pentsatzen ez du, ikusiko duzula zakila bat esten atzetik, eta ez da bat ere kasua. Eta, bazan ere alegin konstiente bat, zegor dago gure produzio zuzendaria da Izaskun Arandia, dala feminista erradikala, eta berak hasi gena lanean, jarri zuen bai gainean erronka hau, eta berari eskerrak, dokumentalak hartu du ideologikoki oso zeinu polita, eta gero estetikoki eta nik esango duke emozionalki pelikulak hartzen dula egalaldi oso polita. Bidez Kontxita Beitiaren testigantzak oso polita dira, bera daukan energiarekin, da bera daukan jagintzarekin, eta bera daukan esperientziarekin, noski. Lander, iaki Kontxita hemen daukagun galetuko diogu, spoiler txiki bat, Kontxita, labur, zer kontatzen duzu Lander Garroren dokumental honetan? Bueno, beira, ez nire gogoratzen, beste gauza kontatu nizun. Nire barruan zegoen guztia kontatu nion, eta nik uste den nahiko lana izango zutela gero mosten. Gertatzen da bezala, bezakit horrelako filma bat egin bardanean, baina nik gogoratzen nahi segulako emozioakin bukatu gendula eta Lander, benetan esaten dizut, borborka jarriko dituzu sentimentu guztiak datorren astezkenean, Bueno, jarriko dituzu ez esan, ez Landere kontua. Denona da, Bai. Lander, edozein kasutan ere, zer Kontxita gauzasko kontatuko zituen, gero zuek aukeran hori egin, zer kontatzen du Kontxitak dokumental horretan? Begira, Kontxitaren aportaziorik handiena nik esango nuke, bi ikuspegi daude, ez? Lehen iziko ikuspegia da ikastolako andereñoarena, Kontxitak kontatzen du, bera frankismo garaian hasi zela euskara irakasten, eta hor izan zela bere bizitzako insumiso, lehen iziko keino intsumitua nolabait, eta gero berako sondolotzen du hori, bere borroka hura, gero handikan urte batzuetara bere semeak eukizuen borroka intxumituarekin, ez? Hora pixkat intxumituen familia bateko amaren testigantza egiten du. Eta gero baita ere, hoxe, ama, ez? Ama baten ikuspegi, nola bizi zuen behar, hoxe, intsumisoekiko, jazarpena, atxiloketak, espitxeratzeak, gaina bere semea ere zan, beti ere, borroketan, borrokaren lehen iziko lerroan ibiltzen zen horietako bat, ez? Eta, erakutsi zigun egunkari bateko azala non agertzen zen ertzantza bera semea atxilotzen, eta, lagu kontuak. Baina, Kontxitaren bere zitasuna edo, dala, andereñoa, frankismo garaian ikastola sortutakoa, eta intsumitu, berare intsumitu izan dakoa. Bueno, bai, ara sentitzen aizela bat, insumitua alen, eta insumitua gero berriz nire semearekin. Baina, espiritu bera genuen. Zerbaiten aurka, Espainiko zerbaiten aurka, ordun eta gero. Eta biak zeuden militarrak tartean. Eta ordun horrek oso importantzia handia ematen zion nire borrokari adibidez. Bueno, aste azkenean, Kontxita borroka horren inguruan gehiago jakiteko aukera izango du ikusleak, dagoeneko sarrera duen ikusleak, bestentzako zertxo bait itxaren beharko da, baino zerbait ikus daiteke, ikus entzun daiteke, eta entzungo dugu.
Soldadu euskara joaten denak zer ikasten du? Ikasten du ordu jakin batean, modu jakin batean altxatu behar duela, kornetaren soinuaz, uniformez jantzi behar duela, tente jarri behar duela, jerarkian goragoko baten aitzinean dagoenean, hilaran joan behar duela, eta hilaratik ezin duela atera. Espetxea ezagutzeak markatzen zaitu betiko. Intsumisoan artean lautik batek oso gaizki pasazun eta depresioak ez deprea, ez? Baizik eta depresioa zentzu medikoan edo. Ni intsumisio nintzen ez nuelako Espainiar Armadan zerbitzatu nahi, ez nuelako hiltzen ikasi nahi. Las personas que han vivido un espacio de encierro saben valorar el olor a tierra mojada. Helburu bakarra dauka gartzela pertsona suntsitzea. Ez dauka beste nolako helbururik. Baldin baduzu burua ongi akatzen zaitu. En esta vida no se puede ir uno escaqueando de las cosas, tienes que tomar ahí iniciativas. Gauza bat egin nula oso gaizki eta izan zela garaipena ez ospatzea. Hori gaizki egin altzen duten, Kontxita, ez altzen duten nahikoa ospatu, garaipena? Guk ospatu genuen gure etxean. Nire semeak ez dakit parte hartu zuen, berdaiz. Baina guk, gurasoak eta beste bere arrebak ospatu genuen. Eta behin eta gero, behin eta berriz, bai, ospatu genuen. Baina egia da, beraiek ez zutela ospatu. Erabat, pozik bai, poza hori, baina nik esaten nun. Baina, poza zoratzen egon behar dute, beraiek lortu dute hau. Eta, bai, esan ikusten beste ainoko ilusioa guk asko zaundiagoa genuen, ilusio ikaragarria genuen. Gero gainera, gero zetozenak ere, errestu egin zitzaien erabat, eta gero geze gertatu da, orain juten zera instituto batera, edo liceo batera, edo, eta azten zera kontatzen, eta pensatzen dute, soldaduzkako historia hori dela, ez dakit, 19. mendekoa edo. Ez, bere gurasoak pasatutakoa izango zan. Eta nik uste dut hori asko zabalago izan beharko lukela, ez dakit, gure kultura, euskal kultura barruan dagolako, eta adibide filma honek, hortan izugarrizko mesedea egingo liokela, ez da hipotesi bat, ia da egitazkoa, eta egingo dio borroka horren zabalkundeari, ez? Eta horrela, zer egin zan, zenbat borrokatu zan, zenbat sufritu zuten, eta zenbat lortu zan. Eta gero, beraien gazte aroa, asko zela saiago pasatzen dutela. Ez zela, 17 urte betetzen zituztenean, ia famili guztietan dana jarratzen ziren. Semearen inguruan, nolabait babesa manaian, konsolatzen nora jungo tezan, edo Afrikara jungo tezan, edo izugarri sufritzen zan familietan. Eta gero zertarako eta hori soldaduzkan egoteko, ikaragarria zan. Eta denbora galtzea zan, denbora galtzea. Lanber, filma Euskal Herriko intsumisio mugimenduan dago oinarritua. Ikusi dugu azpitituluak ingelesez jarri dituzuela. Ze asmo nazioartera zabaltzeko? Bai, ikusi dugu pieza txikia hau da, tixerra, eta, tixerra bazan nazio artean zabaltzeko pieza bat, eta erratik dago ingelesez. Horrein momentu honetan, estrenatuko dugu Donostiko Giza Eskubideen Zinemaldian, eta gero dakago asmoa bidaltzeko beste nazio arteko zinemaldietara, bai dokumentalgintzari lotutakoak, eta bai giza eskubidei lotutakoak. Eta gero udazkenean egingo dugu hemen estrenaldi komertziala edo bengo zinemetan, hiriburuetan, Gasteizen, Bilbon, Donostin eta Baionan.
primeran. Lander, aipatu dugu hasieran edo entzun ditugu hainbat intsumiso izandako euskaldun euren oroitzapenak edo testigantza horiek gurera ekarrita, eta aipatzen zuen batek, Kontxitak ere esan du gero, garaipen hura lortu genuen. Eta era berean, dirudi, garaipen hura nahiko ospatu ez denaren, edo akaso gure imaginarioan, gure iruditerian, nahikoa garaipen bezala ez dagoenaren sentsazioa akaso badagoela. Dokumentalak aldizue, bigarren aukera bat, errealitate hori gure bizitzeko moduari buruz edo berrirakurketa bat edo planteatzeko? Bueno, hor, galdera zaila da, zendik guk, ez genuen, nik ez duen egin nahi pelikula bat triunfalista, ez? Osa, pelikula, dokumentala beti dauka, nola esango nizuke, beti dauka puñeterotik zerbait, ez? Zu, bazoaz tesi bat defenditzea, eta tesia da, garaipena lortu zala, baina tesia lortzeko, nahi dire, antitesia gazten zuen gainen, ez? Plantatzen dezula da, bueno, bai izan zan garaipen bat, baina egontzean beste elementu asko importanteak izan zian naiz. Esate baterako, egia da, Europan, herrialde guztietan, soldaduska profesionala zetorrela. Eta modernoa zen da Europan, zen soldaduska profesionala. Orduan, Espainiak ikusi zuen nola ditere aukera problema politiko bat amaitzeko, zala jende pila bat jurentzela kartzelara, benera berean benefizio bat ere ikusi zutela momentu batean. Egia da, borroka sozial potente gura egon izan ez balitz, Espainiarentzako erresa zala noaitera anakronismo horretan bizitzea, ez? Espainiaren baitan gauza asko dira anakronikoak, esatea baterako monarkia, eta hori ezailea jola, orduan, segitu zezaketen soldaduskaren anakronismoarekin. Baina, egia da, halako batean, iparraldean, Europan mendebaldean eta Europan partikularki, sortu zala halako haizetxo bat, pixka bat ejertzito profesionalen aldekoa, horan beraiek ikusi zuten, haize hori baliatuta problema politiko bat konponduko zala, ez. Orduan, gero gainera, izuten, 96an, PP aurreneko aldiz idatzi zizkion hauteskundeak PSOE-ri demokrazian, eta 92tik, 96ra, Felipe González zontzan, eta 96an, PP idatzi zituen hauteskundeak, baina ezakan maioriarik. Orduan, gobernatu alizateko egin zuen akordi bat Konvergentzia y Unió eta PNV-rekin eta Konvergentzia y Unió negoziatu zuena PP-rekin izan zen, guk emango dizuegu, babesa, zuei, Aznar presidente jartzeko, baina trukean, zuek guri eman berri guzue, soldaduskaren amaieraren bermea edo, ez? Orduan, alde batetik esan daiteke prezioa, soldaduskaren amaieraren prezioa izan zela Aznar eukitza presidente. Orduan, izan zen garaipen politiko bat, dena hortik atzetorren, dena zetorren borroka politikotik. Baina amaieran pixka bat lokaztu gintzen futbol zelaia, eta ja ez genekin oso ondo zertzen gol, zertzen penalti, zertzen mano, eta ja hor... Nako aluzegi horretzen zelai horretarako, edo eta irritzako edo dalabain korregon ote zireken. Eta nik uste horren ondorioz Euskal Herrian eta Espainiako estatuan oroar ospakizuna izan zela pixkat, Aznarren gobernuaren eskutik zetorren, eta Aznarren gobernua ezkerrak nahi ez zuen gauza bat zan, orduan, inork ez zuen txalorik jonak, ez? Orduan, eta Kontxitak dokumentaren esaten du, Kontxitak dokumentaren esaten du. Esaten dute ez dute ospatu gu, bai. Baina nik uste gutxieneko izan zela ospatu zuena garaipen bat bezala, ez? Lander, Kontxita, baditu hemen eta dagoeneko gu streaming bitartez ikusten gaituztenak ikusi ditzakete, Oiana eta Mauro, gaztetxoak dira, ikusti insumizioaren gaia oraindik lorixan batzen zaiela, hor entzuten ari ziren adi-adi, baina beraien tartea ere iritsi da, beraz guk agurtu egin bar zaituztegu, plazer bat izan da, berriz ere Kontxita gurean izatea, Lander, zuere berriro gurekin saiontan, aste honetan eskertzen dugu benetan bihotzez, eta azkeneko estrein hortarako, eta ea kritikak ezain mikatzak eta gozoxiagoak diren, ze hori beti izaten da seinale ona, naiz eta tartekak kritikaren bat beti den ona sortzea hierentzat. Etorreko dira. Aterkia zaiteketa. Mila esker, muxu bat. Eta azazken arte. Bai, hori da. Ikusiko de huelkar. Bai, adio. Agur.
Lesa, arerio, minutuak momentu bilakatu eta zuaitzetan zan ikusi, dauden alfombra ederrenetan, erlojua eskutatu delaetan, batera, aspertuko gera lasai, lasai. Sarritan galdetzen dio nere buruari, egirizkote da bilen den azkarregi. Sarritan galdetzen dio nere buruari, egirizkote da Sarritan galdetzen dio nere buruari, egirizkote da bilen den azkarregi. Sarritan galdetzen dio nere buruari, egirizkote da Bueno, bau da, lehengo astean eskatu ziguten kantua, beraiei gehiago gustatzen zaiela gu jartzen genuen ostirala baino, esaterako untza eta untza gainera izango da, gure kontzertutan, naiz kontzertutan, igandean, kontu, zinor ezadila nahastu, ostiraletako data. Salbu espena dira. Untzakoek igandean egingo dute kontzertua. Baina gurean izango dira beti bezala asteazkenean. Hori da. Eta gu gurekin dauzkagu dagoeneko Oiana, eta lasai, zuek mikrofona irikita daukagu, galdetu lasai, ze gaur ipuinek ez daukagu, lenguan esan ziguten, eski ipuinak, Bueno, itzuliko gara ipuinetara, ez oso ondo kontatzen dituzu, eta asko gustan ez zaizkigu guri eta entzulei. Katxalini eskatuko dizkigu orduan ipuinak. Bai, Katxalinik prest dauka, eta edozein egunetan etorreko zaigu ipuinak kontatzera gainera. Baina, gaur hieroglifikoekin hariko gara. Etxarri, hieroglifiko zalea zeazu? Bai. Ni bai oso, behintzat. Bai, eta... Atxarri galdetu diozu, nik erantzun dizu. Nera naia, ni baino, nera naia da nivel premium, ja. Bai, Bueno, askar jungo geha, azalduko dugu askar, batak besteari azalduko dio hieroglifikoa, beraz, hieroglifikoak hitzez. Hori da, zer ikusten den. Hori da, zer ikusten den edo, zer entzuten den. Zuek pentsatu irrati zentzuten zaituztela. Hori da, eta batak besteari deskribatu egingo dio ikusten duen hori. Eta orduan besteak asmatu egin beharko du. Alegia, Oiana, zu hasiko bazina, zuk orain, Mauro ez begiratu, zuk orain pantailan ikusten duzun hori, deskribatu egin behar diozu Maurori. Eta Maurok asmatu behar du zein den hitzezkutua. Ados? Venga, Oiana, a ber, zer nola esplikatuko duzu? Daude bi pertson eta hotz piloa daukate, eta gorputzaren organo bat da. Hori da. Eta goian zer jartzen du? Pisa da, gorputzaren organo bat. Gainean dago bi, eta azpian bi pertsona hotzez zakatzen. Itza zein da hitzezkutua? Gorputzeko organo bat, gorputzeko zati bat. Bihotza. Bihotza! Bai, oso ondo! Venga, Mauro, orain zure txanda. Dago, belarri bat eta i bat kendu behar diozu, eta zer jaten du ardiak? A ber, berriro zango dugu, dago, belarri bat, eta jartzen du, kendu i, belarri bat, ken i. Zer jaten du ardiak? Belarra. Belarra! Ari dira pixka bat, jartzen aurpegiak, ulertzen dut, ez dut ulertzen. Bai. Zuk baduzu bigarren bat, ez? Janari prestatzen diogun bitartean,
Vale. Zurea bota. A ber, hau, komplejua da. Bai, komplejoagoa. Oianarentzako hau ez da arrate? Ez. Ez, bale, beste bat aurkituko dut. Hau. Bale, oso ondo. Azte naiz. Bai, zu hasi. Jartzeu, 7 bat, eta kendu behar jozu, Z bat, eta A bat erantzi. Zer erabili zenuen garbitzeko? 7ak bi zeta ditu. Hori da. Bale, galdera da, zer erabili zenuen garbitzeko? Eta da, 7 bat, ken Z bat, gehi A bat. Ze musika beratzen zuen ez, Asensio? Pentsatu, zer erabili zenuen garbitzeko? 7ren antza daukana? Baina zetari gabe. Zapia! Zapia! Nik hemen dauke San Ferminetako bat! Venga, ba, azkenekoa, beste bana Oianari tokatzen zaio. Zer jartzen du, Oiana? Non jezarri zinen. Jezarri hori ez da Gipuzkera. Non eseri zinen. A ver. Vale, hori Oiana da lingote bat. Baina zerrezkoa da. Izan daiteke zilarra, metala, zer uste duzu dela hori? Ezakit. Zuk adibidez baldin badaukazu kate bat, kolore hortakoa. Lehenengo postuan gehatzen dena. Zerezko katea da. Lehenengo postuan gehatzen denak ze medaia da. Lehenengo postuan. Domina zeinena da. Material. Urrea, oso ondo. Eta urreak... Non eseri zinen? Mauro, zuk asmatu behar duzu, Non eseri zinen. Urrezko lingote bat, eta hor jartzen du gehi L. Ez begiratu, Mauro. Gehi L, eta urrezko lingote bat dago. Non eseri zinen? Lurrean. Lurrean! Zure ritmora. Aurrean. Nik laguntzeko modua ikusi. Nik genuen arrapatzen. Osea, txoin, hemen aklaratu behar da. Zuk ez duzu asmatu, eta asmatu duzu beste soluzio bat. Entzuten ari direnei, azaldu behar zaie, urrearen aurrean A bat zegoela, orduan, non jezarri zinen aurrean. Baina, Asensio, ez du konbintzio esan duzu? Ez, nik lagundu nahi nuen, eta nik genuen ulertzen haren hori. Eta... Bueno. Hoi pizkat zaila zen. Bai, zaila zen, baina biontzako txalo hau. Eta netzako? Ai, ama. Bueno, agurtu horretik 2 minutu bezerik ez zozketa egin behar dugula, ez? Ui, ama. Hartu hitz bat, papertxo bat. Katilutik, lehenengo biak izango dira ez direnak, garaile? Ez, ja, denboraren gatik. Zuzenean jongo geha, venga, bale. Bakarra hartu, Oiana gaur zuk orduan, ez? Eta irakurri, ze izan jarri. Izen zaila daukaz irakurtzeko, Saiatu, Oiana. Bai, hori izango da, sare sozialetan. Xabani, hartzen du. Xabani Arantzabe gordoan irabaziko du kafe makina, bai, izen horrekin Euskal Herrian ez dago jende asko eta gu entzuten gaituena esango nuke gutxiago, ez? Eta zuk ezagutzen duzu, horrek esan nahi du. Xabani Arantzabe mundu guztiak ezagutzen du. Nungoa esan duzu dela? Ez dakite Larraulen edo Zizurkien edo Bilabonan, hostia, zuno. Ez dakit nik oraindik ez dut ulertzen. Ez dituzu nahikoan azten edo, ze pasatzen da? Ba, ez dakit, nik ez dut ulertzen. Ez dituzu zer? Nahikoan azten paperak. Ez, baina ez dut ulertzen nola ezagut dezaken hainbeste jende. Bueno, horri astelenean... Baina, gero bestalde, ikusiete gure interakziotan, hor dagoela. Parte hartu duela aste honetan, saretan konturatu nintzen, Xabanik idatzi zuela mezuren bat, ez dakit WhatsApp ez edo. Horregatik dago zozketaren. Claro, horregatik, erreslotu dut, baina bai. Badakit entzuten gaituela, eta... Hortxe, Xabani, zuretzat, aste honetako kafe makina, eta berehala jarriko gara zurekin harremanetan. Zerbait daukezu esateko, Mauro? Ez die 3. Bi, porque muñitu bat falta zaigu. Eta bat atera du. Ez, baina esan dugu, ateara beharrean zein ezten, eta bai dena, zuzenean irabazle atera bar genula. Bai. Baina ondo izan, Mauro. Berez,
irukin egiten dugu. Baina denbora getzigun ematen. Ze, bagoaz, 9:00 izango gara. Hori da. 9:00. Saio berezia, zetak kontzertuaren aurretik, horri biliko gara, pixkate guapo eta guapago jartzeko aleginduko gara, jartzen. Eta hori, ondo pasatzen. Bai, eta zuek orain sarrera erosteko aukera baduzu, bestela 9:00 esplikatuko dizugu nola egiten den. Bigarren kafean bagoaz, datorren astean gehiago. Muxu bana, aio! Agur! Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea.